Orduan, lehenengo amaian, 5. eta 6. mailako arten, gaia zeuketen jarrita hauek, gaiak honela zion. Baserrian, denboraldi bat pasatuko dut oporretan. Eta, aipamen berezia iraziute lehenengoa, eta igo dadila holtzara, Julen Cantala Piedra Zoio. Oporrak iritsi eta badaude janik, arten gorako gaude denok prestaturik. Oporraldi honetan baserrira pozik, aitonak ingustura landalan eginik. Bigarren aipamen berezia, Malen Badiola Intxaustintzat. Nik aita daukazu hiltzailea, ta udan dulan mordoa. Oporretara ezin joneta, ama jarri da gozoa. Leku bila ibili gerata, gertu ibiltzeko gogoa. Horregatekan baserrialdean, pasako dutu da osoa, pasako dutu da osoa. Zaro Lesaka Txintxurretan. Oporrak iritsiz berehala, pentsatu genuen plana, baserrian denboralditxo bat, joatea monan gana. Berak esan zigun baserrian, zeukala pila lana, ez nuen gogo askorik baina, hor probatzea zen dana. Akordau, gaia baserrian denboraldi bat pasako dutela oporretan zeuketen, eta gai berdinekin aipamena irabazi dona, Irati Agirre Bengoa Zabaleta. Bai, Iratiko oso bertso politia zuzken, baina kantok ezkizu beste momentuaten. Urrengoa, Ane Enparantza Etxani. Gurasoek oporrak dituzte, prest dute maleta osoa. Aspalditik badaude pentsatzen, jau iraitea saltoa. Azkenean badute aukera, eta dute kriston gogoa. Ni neu aguantatu behar naizta, amonan baserrira noa. Aurrea segiz, aipamen berezia lortu du baita, Naro Altolagirre Villafrancak. Neke beste bertso bi polit, baina kontoko izkizu baita. Eta bere saria, mezitako saria baita jasotzea igo dadila, Igone Aldama Urteaga. Gaurkoan gurasok esan diaten, udan baserrian ala, txikian nintzanean eretzat, planik honen aurazala. Ez dut bat ere disfrutatuko, lanean uzten azala. Nila da asko azpi naiz eta, ez naiz lehen nintzen bezala. Oporretan baserrira joan da, uda hon bat pasatu duen beste bat, izan da, Erin López Hernández. Orain dela aste bat udara hasi zen, oporretan denak gaude ondo pasatzen. Jende guztia toki politara joango, baina ni zorte txarrez baserrian egongo. Horremango denbora ordu egun aste, berta 8 minutu dirudia aste bete. Baratzarandu beharri geri egin ordez,
handik bueltatuko naiz oso aurpegi txarrez. Lauko plapolik. Eta bi bertso edarrere egin ditu June Arozena Dominguezek. Agian baserria dago lameakan, teku beroago, nik topatu mapan. Hotzan dia egiten du tapatzeko landan, ezin joan jaguaran inago zalantzan. Baserrian gelditu, betirako bazan. Baserrian gelditu, betirako bazan. Urrengo areia aipamenekin bukatzea goaz laizter, eta igo dadila Elena Barrenetxea González. Nere aitona monen baserrira noa, oporretan beharren zaintzera astoa. Trailarala zaintzera astoa, trailarala zaintzera astoa. Ikujura banoa kaka jasotzera, aitonaren agindu noa betetzera. Trailarala noa betetzera, trailarala noa betetzera. Lehengo beia jeitzita gero harria, tripakorro egin dinoiz da bazkaria. Trailarala noiz da bazkaria, trailarala noiz da bazkaria. Bazkaltzeko ordua iritsi da jada, amonak prestatu dite dateko salda. Trailarala edateko salda, trailarala edateko salda. Aipamena lortu baita maila hontan, eta igo dadila Asier Urkiola Urmeneta. Eta amaiako aipamenekin bukatzeko, azkenengo saritua, Naiara Amenabar Moia. Amonaren baserri nago amarekin, ikujura jetxina ez nere txakurrakin. Hilik zaldik ta behiak daude zezenekin, ondo pasatuko dut aitona monekin. Eta orain amaia hontako lehenengo 3 sarituk igoaraziko ditugu. Goratu hauentzat gaia baserrian denboraldi bat pasako dut udarantzen. Eta 3. saria lortu du bere bertso honengatik, Unai Fragua Bretaña. Baserrirako bidea hartu, anoporrak pasatzera, iritsi eta amon agurtu, ondoren beia jaistera. Oiategian arrautzak bildu eta jaten ematera. Gero txerriei ura emanda, noa diak zaintzera. Maila hontan berriz, 2. postuan gelditua, Mai Urbizu Altzea. Gurasoak lanean daudela, herrian gelditu dira. Nik nahi dut baserrira joan eta
ordezkar niri begira. Bertan daukagu guk leku asko, ibiltzeko jirabira. Azkenean lortu dut joatea, lagunaren baserrira. Eta Amaia hontako aurtengo sari nagusia da, beraz, pare handitxona aukiko dona, Aitor Kantero Lizarralde. Zer moduz bizi modua, nire amona maitea, zure esperientzia guztiak nahiko nituzke ikustea, zure gozari goxoak nik nahiko nuke egitea, eta gustauko zitzaidan aitonakin egotea. Olibak bildu nahi ditut, gero iteko koipea, sentitu berotasuna, tximinin ikusizkea, baserriko lan guztiak, zuen gandik ikastea, zuen baserrira noa, eta ez da ez txistea. Zuen baserrira noa, iritsi daia eguna, prestatu didan amatxo, da oso maleta astuna, atarian zain nuen, nire amona kutxuna, sentitu dut gorputzean, emozio eta maitasuna, aitona belarren dago, eguneroko jarduna, bere bila joaten gara, jadago dena iluna, ilargi bete bat dago, argitxu eta leuna, geure esperentzi argitzeko, hau poza bai daukaguna. Zorionak Aitor, eta segi olaziak. Eta honen beste ez da mailako sari bukauta, B maila ekingo dio. B mailan DBH bat eta biko ikasleek hartu ez dute parte, eta hauen gaia berriz honela zion. Ez da erraza egunkarian albiste onak irakurtzea. Eta hauek ere pina bertso egin martzizkioten gai honi, eta aipamenak 6 izan dira. Lehenengoa, Laura Carrasco Lasa. Egunero izaten ditugu albisteak oso txarrak, egunkarian agertzen dira, bai malkoetan egarrak, urte baten agertu baziren, albisteak oso zarrak, baina guk azte mundu daukagun, kentzen ditu irrifarrak. Gai berdinakin ere aipamena lortu du, Unai Gaztainarez Intzak. Nere bizi osoa albistek ikusten, ta jende askok ez du gauza onik iten. Ta hori ikusita besteak sufritzen, hasi beharko die albistek aldatzen. Eta igo daia baita merezitako saria jasotzea, Alazne Idigora Segea. Beti esan digute irakur behar dela, txikitan hasi ginen handiak bezala. Orain dena aldatu da, gazte egin garela, periodikoak irakur beharren gaudela, haiek esan dakoa
Gorra bestera, haiek esandakoa, zigorra bestela. Taurrea segiz, goitik etorri daia, Unai Arratibel Llorente. Ez dago egunkarian albiste bat ere, erakusten diguna garela gu trebe. Egin beharko genuke pakearen alde, beti zintzotasunez ta lotsarik gabe. Aipamena irabazi du baita Amaia Udaber Andria Manpangri. Egunkari honetan daude berri onak bukatuta, hainbeste albiste txarra hauekin gelditu naiz harrituta. Baten ozono geruza daula, guztiz zulatuta, ta beste baten patxilala, gizon batek akatuta. Eta aipamenetan azkenengo saria jasotzen baina ez meritu gutxuokin, Aritz Vázquez Mendizabal. Eta 2014ko martxoaren 13, egunkarian atera da gaur berri madarikatua. Irakurtzean gelditu naiz, erabat ikaratua. Oraintxe kontatuko dizuet, toki hontan gertatua. Eta oain B mailako lehenengo 3 sari potolonak edo banatzen hasiko gea, hauek ere gogoratu gaia zeintzokaten, ez da erreza egunkarian albiste onak irakurtzea. Eta 3. saria, Aritz Txiko Izagirrerentzat. Ezinezkoa da egunkaritan, zeo-zeona irakurtzea, ekonomia eta krisiakin burua ez berotzea, jartzen dituzten impuestokin tokatzen zaigu ordaintzea, ea presidente aldatzen den, ta lortzen duen bukatzea. Eta 2. saria berriz, Ainhoa Unanue berezi hartzuarentzat. Bazkaltzeko ordua iritsi da ona, egunkaria zabaldu bai bau dagona. Reala galdu egin du partida sakona, pobrezia tasa hemen igo da itona, eta jendeak behar du ez dan zoriona. Eta B maila hontan, aurtengo 28. bertsopaper lehiaketa hontako irabazle, Alaitz López González. Kafetxoa barran daukadala, barra ondoan jarri naiz, gaurko berria irakurtzeko, ez naiz iritsi garaiz. Aurreko gizonak du eskuan, pentsatu dut azkarraiz. Hala ere ni ez naiz kezkatu, berdina egoten da maiz. Irratian atzo
bota zuten Bartzelonan istripua, baita ere irakurri nuen ume bat dago galdua, Irlandan orain hilabete bat ondoratu zen barkua, albistea beti dira txarrak, honentzat ez da lekua. Bueno, eta hirugarren maila D maila izan da. D maila honetan DBH 3 eta 4ko ikasleek hartu dute parte eta 4 lan izan dira jasoak, eta epaiek maila oso nazegoela eta 4 erabaki dute sari bana ematea. Hauek zartxo zian eta orduan gaia ez da zehaztu, beraz bakoitzak aukeratu zon zeri botan ez izkien 2 bertso edo 3. Eta aipamen berezia irabazi du lehenengoa Iker Arrantz Amundarain. Egunero futbolen jokatu eta ez gera aspertzen, argi xau zelaira igo eta beti belarra zapaltzen, naizta kanpon edo etxen jokatu, partiduak irabazten, futbolarionak izan naita, orduak gaude jokatzen. Eta hirugarren aipamena eta azkena beraz, Iker Goiburu Leterentzat. Honeke, aurreko Ikerrek bezala, gaia kirola. Aukera du, kirola 3 bertso. Kirolaria gara, maila handikoak, futbol, golfa, baleta, saskibaloikoak, adin honetarako, sasoi betekoak, jada ez garelako, neskamutikoak. Eta D maila hontan irabazle suertaduana eta beraz aurtengo txapeldun, Sara Bidarte Begiristain. Eta Sarak aukera duen gaia berriz ikastolara. Astelena da 8 dira, eta kalean naiz jada, nere aitaren eskutik noa, gaur lehenengoz eskolara, gelan sartuta negagez hasi, naiz 0 baten gixara, andereñoa gerturatu zait, lasai egon zaitez Sara, hemen jolasten eta marrazten, pozik ibiliko gara. Idazten hasi gera gaur denak, andereñoa begira, esku batean arkatza eta letrak ateratzen dira, esandakoa bete dut eta hori datzi denik tira, aspertu gera dagoeneko, ora hor gure desira, eta betiko galdera egin dut, noiz goaz jolastokira. Urteak joan eta etorri, leku batetik bestera, orain lizeon serio jarriz, aiko eskortu egin gera, garai bateko jolasak eta
erabat utzi zatzera, azterketatik azterketara, hau da gure ibilera, umearoko une goxoak, etorriko aldira atzera. Eskerrik asko zuei txintxoteatik, zorionak irabazteenei, eta argazkitxoteateako duen, eta beraz libre zeate eta asteburu honen auki. Vale.